Grabatzen ari garen unean goizek ordu batetatik 23 minutu igaro diren honetan, Dariok eta Erostarbek Zubizarreta eta Morga Etxebarriaren aurka lodosan jokatu duten binakako B-serie txapelketako ligaxkako 6. jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Zubizarretak eta Morga Etxebarriak pronostikoak hausi dituzte eta 22 eta 20 gainditu dituzte Dario eta Erostarbek. Gogoratuko dugu aurreko jardunaldian Dariok eta Erostarbek jokatu zutela baita ere Eibarko astelenan Herenegun Eguberri egunez Eibarko astelena pilotalekuan. Kasu honetan Larrazabal eta Salaberriri 22 eta 16 irabazi zieten eta Zubizarretak eta Morga Etxebarriak astelenean jokatu zuten Durangon eta hauek irabazi egin zieten De La Fuente eta Eskuzari 22 eta 19. Xabi Erostarbek beste behin ere Arkaiz Gabirondo ordezkatu du, Herenegun ez zuen jokatu Eibarren, gaur ere ez du jokatzerik izan, eta partida hasieran Dario ikusi dugu sekulako jokoan, orain artean ere Ezkaraitarra oso joko bolada honean ikusi dugu, batez ere pilota oso bizi mugitzen, jokaldiak ere eginaz, teknikoki eta sekulako hobekuntza eman du, behar bada lehen bere hankazulo nagusiena edo teknika zen, baina orain ezker airez errematearen bitartez eta min ikeragarria egiten du, horrez gain hormabikoaren bidez ere min handia egin du eta azpitik pilota sekulako abiaduran mugitzen du Dariok. Eta baita ere azpimarratu beharra dago Xabi Erostarberen jokoa. Lehengoan hasieran batez ere oso deseroso ikusi genuen, urretxuarra pilotara askotan ezin jarriz, pilota asko kontroli gabe botaz eta abar, baina gaurkoan oso bestelako irudi bat eman du. Batez ere esango nuke aurrekoan partidaren erritmoa berriro ere hartzeko beta izan zuelako. Ez da partida asko jokatzen ari urretxuarra eta horrek beti gero behin zuriz jazten zarenean zalantza handiak ekartzen dizkizu eta Xabi Erostarberi egin batean esan daiteke hori gertatu zaiola, baina pixkanaka aurrekoan ere eta gaur horri segida ematea lortu du eta ondorioz 12 eta 9 iritsi dira lehenengo etenaldira. Hor esan beharra dago Iraitz Zubizarretak, errematean ez duela asmatu, Aimarrek ere ez du atzeko kuadroetan nagusitasun nabarmenik erakutsi, esango nuke Erostarbek gehiagotan erakutsi diola bizkarra, baina bigarren zatia izan da oso ezberdina, egia da 18 eta 12 aurreratu direla eta hor Erostarbek oraindik ere nagusi jarraitzen zuen atzean, baina Aimarrek ez zuen tantoa merke uzten, behin eta berriz ikeragarri ongi eutsi dio, eta gero bai hirugarren zatian 20 eta 12 aurreratu dira Zubizarreta Dario eta Erostarbe, baina gero 8 eta hutseko partziala egin dute. 8 eta hutseko partzial ikeragarria. Hemen Aimarria ia beti bizkarra erakusten ibili da, Dario eta Erostarbek tantoa behin baino gehiagotan izan dute eskura, baina Aimar harria baino gogorrago ibili da, eta gaurkoan nik esango nuke aipamen oso berezi bat merezi duela Morga Etxebarriak, Zubizarretak ere azken unean bere lana oso ongi burutu du eta horrengatik ere noski irabazi dute, baina Aimar Morga Etxebarriak egin duen lana ikeragarria izan da. Atzeko kuadro horietan zenbat pilota txar eraman behar izan dituen airez, errebote ingurutik punpairez eta abar, oso fin ikusi dugu langile eta gero aukera izan duenean gainera pilota atzean jarriz eta Erostarbe asko behartuz. Eta horren ondorioz 20 berdindu dute eta jada Dario eta Erostarbe izan dituztet partida amaitzeko aukerak, baina pilotak ere asko jaitsi dira, Dariorentzat hori ez da inoiz ona izaten, partida ikeragarri gogorra izan da hasieratik amaierara arte, gaur Tolosan Lodosan markatu bi partidak oso gogorrak izan dira, eta esango nuke gaur protagonista nagusia Iraitz Zubizarreta bai aurreko kuadro horietan, baina Aimar Morga Etxebarria izan dela. Sekulako partida jokatu du, txapelketan pixkanaka gora ari da, joan den urtean
Unai Alberdirekin osatu zuen bikotea, baina bi partidetan soilik izan zuten bikotea osatzeko aukera, gainontzean bai bata eta bai beste arazo handiekin ibili ziren, udan ere sufritu duela esango nuke Aimarrek, baina orain nik uste erakusten ari dela zergatik debutatu zuen urte horretan enpresak hain partida garrantzitsua jarri zizkion ordezko moduan lehen mailan, eta hori erakusten ari da, eta hori Aimarrentzat oso albiste ona da. Azkenean pilotariak zuriz janztea bakarrik ez, sentsazioak izatea ere xede izan ohi du, eta Aimar Morga Etxebarria txapelketa honetan zehar Zubizarretarekin batera oso bikote sendoa osatzen ari dira, eta ikusiko du oraindik ere txapelketa luzea da, baina oso itxura ona du bikote honek. Honen bestez, Zubizarreta eta Morga Etxebarria 4 punturekin ipini dira une honetan, 3rekin jarraituko dute Dariok eta Gabirondok, bikote titularrak, eta ea, zer gertatzen den hurrengo jardunaldietan. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.